Zelan ikusi duzu? Horitxe, unkigarrie, ederra hemen herrien aurrien, berba batzuk botatie, batez be, euren izenien, ezta? Oso hori politie eta guztu, egia esan, unkitute. Eta eskerrik asko amon nahi dituzu zorrotza da osoan, ezta? Bai, azkenien ni zorrotzarre apal bandaz, eurekaz bizinaz, hemen jaiotago eta, bueno, azkenien jaizen niretzako oso elementu importanti izan die, jende gehiago ezagutzeko, elkar egoteko, elkar bizitzen hobeto ikesteko bai, da, bueno, guztu ere.